Eta azkeneko konbidatuari be, alfombra gorria jarriko diogu, izan ere, Jon Plazaola aktorea da, eta akaso Telmok esan duen bezala ere, aktorea eta bakarrizketetan ere ibiltzen dena. Aurkezpen handirik ere ez du behar, ETB-en hainbat programetan agertutakoa, kontrako estarria, Guazen Bank aspaldikoa, aktore lanetan, pelikuletan, serietan, bere azkeneko seria ere, orain primeran, nahieran ikusgai, eta ez hori bakarrik, nik bai, Telmori, Joni eta Aneri, eskerrak eman behar dizkiet, baita Aneri ere, egindako aurkezpenagatik, baina batez ere, haiek ikusi izan dituelako barre librean, eta izan zen programa bat ETB-en, zeinak barrea ekarri zuen Euskal Herriko milaka eta milaka etxeetara, eta inflexio puntu handia, umoreari begirako gure jarreran akaso, umorearen zain geundelako ere etxean, eta hori oso polita izan zen. Jon, zure txanda, nahi duzunean aurrera. Ez diazue gorria jarri grisakin, no? Nire bai. Bueno, ze esan dezaket ni guztionen ondoren, ez da? Egia da, gainera, sortu dugula, barre librean sortzen zen giro antzeko bat, ez? Bat hemen erdian eta gainontzekoak hortxe sofatikan begira. Kristona izan da zuek entzutea, egia esan, usten baldin badia zue, pixka bat jasoko dut zuek esandakoa eta beste tontakeriaren bat edo beste nik gehituko ez nahiz ez prestatuta etorri. Ez daukat libururik sartzeko, beraz, ez dakit zer egingo deten. Baina bai, egia da, umoreak koloreak dituela aipatu dugula, eta umoreak kolore pila bat dauzka, nire janzkerak, baina gehiago bai behintzat. Kolore pila bat dauzka, eta hemen ikusi dugu horietako adibide bat, ez? Barre librea aipatu dut, eta gogoratzen naiz, nola, barre librean Telmorekin zenbat barre egin dudan bere bakarrizketekin, bere bakarrizketarekin. Ez dakabesterik bat bakarra hauka, baina oso ona, hori baina bat bakarra. Eta egia da, nabaritzen duzula, Telmo bezalako aktore bat aukeratzen duen gaiarekin eta bere buruaz parre egiten, bere gaiaz parre egiten, berari buruz hitz egiten, nolako barre benetakoa eta askatzailea sortzen digun den hori, ez? Askatzailea, eta hori bada hausnarketako puntu bat ere bai, ez? Behar dugu horrelako gaietaz lasai hitz egitea, hain trivialak edo hain zuriak ez diren gaietaz ere hitz egitea, eta umorea toki horietara eramatea mugak ikutzeko eta mugak gainditzeko baita ere, ze umorea horretarako dago nire ustez. Hanek lehen esan duen bezala, hane undak lehen esan duen bezala, barkatu spoiler, hane undak lehen esan duen bezala, badagoelako umorea horretarako dagoelako, ez? Mugak bai esploratu eta baita ere gainditzeko eta dramaren mugak non dauden guri den hori azaltzeko. Egia da baita ere, barre librean hemen gauden denok egon ginela, ze hane orain dela urte askotik ezagutzen dut, zorte hori izan dut, eta barre librean bera ere kamera atzean ezkutatuta zegoen hor gidoiak idazten. Barre libreak sortu zuen fenomenoa agian etzen oso handia izan, etzen gauza bat izan bereziki ikusia, sona handiagirik izan zuena, baina nik uste dut bai ikusleengan eta kaleko jendearengan bai sortu zuela horrelako zerbait, ez? Poso bat utzi zigula denoi, eta egia da, ni orain dela 23 urte hasi nintzen bakarrizketak egiten, 2000 urtean, eta gainera umorearen mugak ederki gaindituta hasi nintzen, zen nire lehenengo bakarrizketa egin nuen Urretxun, Intrepid Fox izeneko taberna batean, eta azaldu nintzen bertara Bin Ladenez jantzita. Pentsa ez, oain gaur egun. Hori ezin dain. Bin Ladenetaz jantzita eta bukatu nuen Euskal Telebistako kiroletako esatariak imitatzen. Osea, gaur egun gazteek esaten dezuena random? Random totala, ez? Kontua kuriosoa da, ze esan dudana, stand-up egiteko, ez? Bakarrizketak egiteko formatu honetan, monologo formatuan, edo garai hartan pixka bat
El Club de la Komediaren boom hortatik edanda, ez? Pixka bat eta beste boom batzutatik edanda ere, bakarrizketak egiten hasi ginen ontzat, stand-upa ez da egiten disfrazatuta, ez? Osea, stand-up egiten ari zarenean, etzare pertsonaia bat egiten, baizik eta egiten duzu, zure buruaren papela. Agian, zure burua pixka bat hiperbolera, ez, exagerazio batera eraman da, baina esan nahi dudana da, osea, Bin Ladenetaz disfrazatuta ez dala egiten stand-up. Osea, Bin Ladenetaz disfrazatuta egiten da stand-up, baina, osea, esan nahi dudana da, 23 urte beranduago begira, ez? 2000 urtean bai posible izan zen nik behintzat Bin Ladenetaz disfrazatuta bakarrizketa bat egitera. Baina 23 urte beranduago tamalez, humorearen mugak edo guk jarri ditugun muga ikusezin eta ukiezin hoiengatik, 23 urte beranduago ezin duzula iaia Bin Ladenetaz disfrazatuta monologo batekin. Baina begira, 23 urte beranduago, ETB-ko kirol esatariak berdinak dira, ez? Gertatzen da horrelako gauza bat. Sufrimendua edo sufrimenduari aipamena egin dioanek, eta egia da izugarri gustatzen zaigula sufritzea eta izugarri gustatzen zaigula jendeari erakustea zenbat sufritzen dugun. Ez baldin balego sufrimentuaren kultura hori, ez, inork ez luke egingo adibidez, crossfit, ez? Ezin da ulertu. Eta egia da, umoreak adibidez, bai, ematen digula plazer hori, ematen digu askatasuna eta noski, ez? Plazerra eta askatasuna gaur egungo gizartean tabuak diren bi termino dira, eta denok garamatzate sufritu eta sinistaraztea hainbat eta gehiago sufritu, gero ondoren datorren saria are handiagoa izango dela, eta geroz eta gehiago gozatu, plazerra bilatu, komeni ezten edo bide batzutatik zoazela, ea, deskubritu behar dugun, plazerra sufrimendua, baina hobeagoa dela, eta galtzen gaituzten hartalde guztia, ezta? Baina kontua da, adibidez, egia dela zenbat gustatzen zaigun edo zenbat gehiago saltzen duen esateak ez gaudela ondo gaudela baino. Nik aurra izan dut orain dela ia 6 hilabete. Orduan, aurrarekin, aur txikia da, noski. Txikia da, esatet handik ez du gauza handirik egiten, eta alkilerraren prezioak eta nola dauden ikusita ere, erabaki dugu momentuz gurekin bizitzea. Eta aurrerekin kalera ateatzen zeanean adibidez gauza bat dago txarra. Gauza bat daukat txarra aurrarekin kalera ateratzeak. Eta da jendearekin topatzen zehala. Osea, eta kontua da, kuriosoa dela jendeakin topatzen zeanen, beti izan behar duzu poltsikoan zerbait txarra esateko. Bestela jendeak gaizki begiratzen dizu. Bai, zen moduz aurrarekin eta jo, oso ondo. Ze, lo iten dezu eta, bai, lo oso ondo iten du, osea, formal portatzen da, egia esan ez digu arazo handirik ematen, eta jendea ikustu dizu horpegi aldatzen zaiola, eta zen bezu, baina, justo atzo, ez dakizu zen movida montatu zuen, claro, hombre, eske, gogorra da, bueno, bai, badirudi ezin ditugula aipatu, pasatzen zaizkigun gauza onak. Eta, kontua da, sufrimentuaren kultura hori badagoela, eta umorean horrek reperkusio zuzena daukala. Hanek, aipatu ditu baita ere bufoiak, eta asko gustatzen zait konparazio hori, ze bizigara oraintxe bertan momentu batean, bufoiek, zuk esan bezala, egia esaten zioten erregeari, umore klabean, herriak ere parre egin zezan, bufoiak erregeari esandako guzti horretaz, eta egi hori existitzen ez baldin bazen, edo baita ere uste dut erregeak edo erreginek gustoko ez baldin bazuten, bufoiak esaten zuena, bufoia eurek, erreginek zentsuratzen zuten, ez? Botereak zentsuratzen zuen bufoia, botereak zentsuratzen zuen umoregilea. Eta gaur egun hori, tostada hori aldatu eginda. Eta herria bera gera umoregileak zentsuratzen ditugunak, eta hori nik uste dut inork hartu behar ezkenukeen bide bat dela. Bizigara garai batean,
nire ustez bereziki krispatuta gaudela denok, egia da, hanek esan bezala, badirudiela, gauza guztien amaiera edo gero eta gertuago bezala ikusten dugula denok, ez? Badirudiela mundua nolabait ez dakit bukatzera doan, edo gertu dagoela, badaude seinale batzuk, ez? Badago pandemia, badago aldaketa klimatikoa, eta aldaketa klimatikoarekin gertatu zaigu baita ere gauza bat, ez? Ja ez dakigula hori nola manejatu, ze nik ikusten dut jendea egun hauetan kaletik, eta ikusita jendeak daramatzan abrigoak eta goraino lotuta, eta hainbat jertxe, eta hola, ikusten dut baukagula gogoa, benetan egiten duena, baina hotz gehiago sentitzeko, ez? Eta badagoela horrelako kargo de kontzientzia ekologiko bat bezala, ez? Osea, eske egia da, aldaketa klimatikoa zitzen ziguten lehenengo alditan, uste, Al Gore hasi zala, ez? La verdad inkomoda eta guzti horrekin. Bapatean ikusten genuen, ez dakizue Padilla toreroa, Padilla torero hori pasatzen zaion bezala, ez, paritzaigun, porque Padilla toreroa zezen plazara teatzen danean, uste du, ez, zezena da hola, osea, urruti, ez? Ja. Ba, ikusi tipoa, ez? Oain montauta, oain desmontauta, ikeako mule bat ematen du, baina... Aldaketa klimatikoa da Padillaren zezena. Osea, deno pentsatzen duguan da hola, baina batean, ben, hostiazo. Eta egia da, hori gertatzen ari zaigula, eta momentu krispatu hauetan, ondo pentsatzen baldin badegu, ez? Momenturik krispatuenetan edo, zein izan daiteke sendagairik onena? Nondik atera ditzazkegu guk aurrera ateatzeko behar dugun baikortasuna, behar dugun jakinduria, ironia eta gauzei aurre egiteko ikuspuntu egokia, humoretik. Baina humorea plazerra da, eta plazer hori moztu nahi digute. Eta hori horrela da, egia da, humoregileok ez dugula bapatean aro oso oparoa bizi, ez? Ze aukeratu behar ditugun gaietan, han ere irakurritakoa da ere bai humore zakarra egiten dut, debekatzen digutelako. Ez digutelako usten edo, ez? Horrela da, ez? Ezta? Bai. Ba, egia da, ez digutela usten, eta askotan ibili behar garela, ba, oso kontuz aukeratzen ditugun gaiekin, zer esaten dugun, nola, non, zeinen aurrean, eta uste dut, guzti hori gainetikan kendu beharra daukagula bai edo bai. Ze humorea ez dago inori minik ematen ez dion humoreri, John Cleesek, Monty Pythoneko John Cleesek esandakoa da, ez? Humoreak mina ematen dio norbaiti, beti egongo da baten bat, ez? Gauzak gaizki hartu nahi baldin baditu, hartuko dituena. Ze humorea ez da genero bat bakarrik niretzako behintzat. Humorea bizitzaren aurrean hartutako ikuspuntu bat da, jarrera bada. Orduan, zuk beste kontrako jarrera hartzen baldin badezu, beti ikusiko dituzu gauzak alde ilunenetik, ez? Behin, pasatu zitzaidan, gauzarik inofensiboenarekin, behin elkarrizketa batean, Kike Peinadok egin zian elkarrizketa oso polit, oso naif, oso zuri batean, nik esan nuen gure garaian, txikia ginenean, ateratzen ginena bizikletan, gaur egun ikusten dut jendea bizikletan ateratzen dena, eta badirudiela, jode, Indurain zijoanean kon la espada, hola, ezakit, kaskoa, gauzak oso prestatuta, segurtasun neurri guztiekin, eta gu gazteak ginenean, ateratzen ginela, bizikletekin sin mas, agur ama, agur aita, banoa, bazkaltzera etorriko naiz, eta gindoazen karretera nazionaletatik, portuak igo, jeitsi, ezerrez, bokadillo bat edo ur botellin batola hartuta, eta bazkaltzerako etxean, danok, problemari gabe. Ba, batek tuit bat idatzi zian. Etzala ezer, nik esaten, bueno, ez dakiz, eta etzan ezer pasatzen. Bueno, etzala ezer pasatzen. Nire lengusu bat, hiltzen, ben... Ja, joder, la hostia. Baina, eske, orduan, ezin dezaket esan ere, jode, pianoa entzutea ze ederra den. Bueno, a ber, nire lengusuari piano bat eroizitzaion gainean, beti izango dugu, ez, bi norabidetara begiratzeko almena, orduan gure esku dago, edo always look at the bright side of life, edo beste aldera begiratu. Orduan, nahiko nuke
anekdoto bat kontatu, erakusten duena baita ere, nire bizitzaren aurrean daukaten jarrera zein dan. Eta beste gauza bat aipatu nahi nuen baita ere, lehen hanek aipatu ditu adibidez tabu izan daitezken gai batzuk, ez? Izan daiteken bezala torturarena. Gogoratzen zea, dokan, ez? Eta dokan, Donostiako kafe antzokian antolatu dute probaluko moduko bat, daude sekulako pausoak ematen euskarako bakarrizketen munduan, eta probaleku bat komikoak ara joateko eta beren materiala probatzeko, 5-10 minutuz, eta hori arrobia sortzea da, hori kristona da, eta sekulako ideia da. Euskaraz egindako bakarrizketen mundua, panorama badoa eraikitzen, ari da existitzen, eta hori sekulako albistea da, ez? Oen dela 23 urte gu hasi ginenean adibidez, oso gutxi ginen euskeraz bakarrizketak egiten genituenak, egiten genituen euskeraz, egiten genituen gazteleraz, baina oso gutxi ginen, azkenean gure erreferenteak baita ere, gazteleratik zetozen gehienak, inglesetik edo beste toki batzutatik baita ere. Baina erreferente berberak ditugula munduan ere konturatu naiz, oain dela 2 aste, Lanzaroten, eskoziar bikote batek, umorea zari ginela, aipatu zidaten, ikusi nuen inoiz, Black Adder. Eta Black Adder da, zuge gorri beltza hori da, unibertsala dela baita ere egia da. Baina tabuetaz eta horrela ari ginela, dokan aipatu nuen torturari buruzko txiste bat, algararik handiena, hemen ondoan daukadan hanek bota zuen, eta gero, gogoratzen ez, komentatu genuela, taldean, txiste horrek karri zuen erreakzioari buruz, egontzian parreak, egontzan jo, gehien gustatzen zeten parretakoa da. Ez, ja ondo dago, baina jo, plazerra handia sortzen du. Ze badakizu, jendeari zer moitu diozula, jodezula, jendeak barruan daukan alde ilun bateko atea eta ireki dula. Eta hori oso polita da, ze hori oso askatzailea da, eta hori oso osasungarria da. Barruan ditugun tokirik ilunenetan ere umorea egon daitekelako eta dagoelako. Eta horiek iriki behar ditugu. Txiste hori aipatu genuen, eta aipatu genuen ez, ostia gaia, ostia zeinen aurrean, ostia nola, ez. Gehiago nola, ez? Azkenean bukatu genuen elkarrizketa tekniko bat egiten. Zaten bera, horrean da tempo movida bat, porque zerbitu izan banu beste modu batera, igual algara handiago izango zen. Eta azkenean elkarrizketak horrek behar du. Ez, zea torturari buruz hitz egiten, ez. Gainera, bazen gai bat, orain dela denbora desentekoa orduan. Umorea askotan da, drama gehi denbora hori pasatu da, hor dago gai hori, eta tratatu daiteke, tratatu behar den moduan. Ze umoreak azkenen edo txisteak edo gagak, dira, errealidade bat hartu, prozesatu, eta landuta publikoari botatzen dizkiozun forma batzuk. Eta orduan publikoak ere ulertu beharra dauka hor atzean, badagoela lanketa bat, prozesu bat egon dela, eta modu horretan hartu beharra dago, ez? Orain egiten ari naizen bakarrizketan ere badaukat tarte bat hitz egiten dudana nire edadeari buruz. 51 urte dauzkat, eta zarra nago, ez? Eta jartzen ditut adibide batzuk. Eta adibide gehienak, badira zuri xamarrak, bastante normalak direnak, ez? Adibidez, ez dakit 51 urte dauzkat, nire espiritua gazte mantentzen saiatzen naiz, baina, etxe ondoan eroski bat ireki dute, eta nahi, ilusioa indit. Edo esaten dute, nire espiritua gazte mantentzen saiatzen naiz, baina azken aldian aurkitu duzu zuen burua el que no se agatxe baten aurrean. Ez, el que no se agatxe... El que no se agache, el que no se agache, pim, pam, pum, Dani, el que no se tumbe. Edo, nire espirituak gazte mantentzen saiatzen naiz, baina apaizek ez didate begiratu ere egiten. Orduan, eta hor sortzen, eta hor
horrek asko jartzen hau egia. Hori sentitzea oso polita da, porque hor ikutzen dezu jendearen alde ilun hori baita ere, eta hori marabillosoa da, ikustea jendea alde hori askatzen. Orduan, alde ilunetaz ari garela, hemen badago gauza bat, benetan gertatu zena, zona handia izan zezakeena, ni protagonistatzat naun anekdota bat, eta gainera, estali egin zena. Osa, hau ez daki jende askok. Oain dela 3 urte, baina egia da, Bufoiak beti esaten du egia. Orain dela 3 urte, Gaztea irratikoek, karo, orain dela 3 urte, orain digo, 28 nauzkan, Gaztea irratikoek gonbidatu ninduten euren urteroko maketa lehiaketaren finalera, ez? Maketa lehiaketa, Gaztea, bueno, hemen gehienok oindikan Euskadi Gaztea esaten dezu, así que ez esan hola, porque... Ez, maketa lehiaketako finalera. Final hori ospatu zen Donostiako Victoria Eugenia Antzokian, eta gonbidatu ninduten ara joan eta bakarrizketa bat egitera, 5 minutuko bakarrizketa bat egin barra naukan Gaztea irratiari buruz. Orain dela 3 urte, gogoratu, orain dela 3 urte nola geunden. Konfinamentutik atera berri, pandemia gorri-gorrian, eta orduan, nik onartu nuen, ze bazegoen guzti horretan horrelako aldarrikapen giro bat, ez? Ze momentu hortan, kultur eragileak eta kulturan genbiltzan guztiok geneukan gogobizia aldarrikatzeko kultura segurua zela, ez? Eta momentu hortan, ez genuela, gauzak gaizki egonda ere, gure jardunarekin eten nahi, eta ezin genuela gainera gure jardunarekin eten, guk ere jaten segitu behar genuelako, beste gauza batzuen artean. Eta garrantzitsua zelako baita ere, jendeari kultura eskaintza bat eskaintzen jarraitzea. Orduan, giro guzti horren barruan bildu ginen Victoria Eugenian, hori aforo mugatuarekin, jendearen arteko distantzia ondo hartuta, gelak, maskarillak eta abar, ezta? Dana ondo prest aldarrikatzeko kultura segurua zela. Bale. Marko horren barruan, gonbidatu ninduten ni misio oso erraz batekin. 5 minutuko bakarrizketa batekin, Gaztea irratiari buruz. Punto. Nikin bernun bakarra zan, Victoria Eugeniako eszenatokira igo, bla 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 bla, klin, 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 aio, eta punto 5 minutu. Zeatea zeiken gaizki. Bakarrizketaren bukaerara iristen hain nintzala, bapatean, bururatu zitzaidan, jode, zenbat botatzen gendun faltan, utzi berri genuen normaltasun zaharra, gogoratzen normaltasun zaharra. Eta ez zitzaigula bat ere gustatzen gainera, bideratzen ari gintuzten anormaltasun berri hori. Eta iruditu zitzaidan gainera, anormaltasun berri hori representatzen zutela maskarillek. Orduan, monologo bukaeran, pixkat gora etorrita, esanun, orain, fuera, kendu maskarillak, hartu eskubiko eskuarekin, altxa besoak eta kanta dezagun denok, zapi zuri honekin, jolasten gera. Benetan esaten dizuet, benetan pentsatzen nula inork etzula ez erringo. Osea, gaina nik berez remate bat prestautan aukan. Osea, nik hori esango nun, jendek etzun ez erringo, eta nik bukatuko non esaten, ai, hau ondo ateratzen zaidan egunean, aio, Victoria Eugenia! Baina, ke ba.
baten ikusi nunan eskina baten nola batek kentzen zuen maskarilla, hartzen zuen eskubiko eskuakin, aste zanola, eta gero beste bat, Victoria Eugenia guztia, zutik maskarillak eskuten hartuta, zapizuri honekin kantatzen ikusi arte, agintariak barne. Ni pentsau non, boa, txabal. Zan nere karreran amaiera, nere karreran amaiera, hemen atxilatutan aramate. Bin Ladenetaz disfrazauta monologo batin, horin, Audientzia Nazionaletik nire gertu egon naiz, baina gehiagotan. Baina, karo, ni pentsatzen, se acabó. Ni pentsatzen una zan, urrengo egunen La Sextan, Ferreras, un idiota en Donosti, el mayor parte de la historia, periodismo, bukatu zala dena. Zorionez, streaming bidez ari ziren emititzen ekitaldi hori, eta ETBek zeraman, naita edo nahi gabe, ez dakit, 5 minutuko retardoa. Orduan esan dezaket hemen gaur zuzenean Portugaleten, ETBko retardoak behingoz salbatu indindula. Konturatu nintzen, monologoa sin más, baina konturatu nintzen influencer bezala la hostia naizela. Eskerrik asko denoi, placer bat izan da hemen egotea zuekin. Eskerrik asko zuei denoi, porque inspirazio bada zuei entzutea, eta kristonak zeate, benetan, eskerrik asko. Plazerra jonena entzutea ere, plazerra izan da, zuek laurak entzutea, zoragarria izan da, oso zoragarria. Ez dakit galderaren bat erantzuteko denbora ondo gabiltzan ala ez. Bakit luzatu dela, baina ni ere malgutasun handiarekin aritu naiz, alde batetik osatzen ibili naizelako eta ikusi dituelako pertsona guztiak osatzen. Orduan, muga jartzea olakoetan, askotan ez du zentzurik. Eta nik uste gozamena izan dela. Bai, proposatu nahiko nukela hemendik gauza bat. Eta da, pasan urtean, Joseba Usabiaga egon zen hemen, eta Joseba Usabiagak egindako kontakizun horretan gauza interesgarri asko entzun ziren, batez ere zirkua euskeraz egiteak daukan garrantzia azpimarratu zuen, eta hurrengo urtera Euskal Zirkua Portugaleten egon zen. Ekainean, uztailean gutxi gora bera egon zen. Portugaletan, ekainean hemen ere bakarrizketak izaten dira, eta umorea izaten da protagonista, Santa Clarako anfiteatroan etortzen dira, maila handiko bakarrizketa egileak eta umore egileak, baina 100% gaztelaniaz izaten da. Beraz, hemen baditugu, euskeraz umorea lantzen duten batzuk, ez dira bakarrak asko daude, eta ia kaso 2024 urtean, euskeraz ere umorea entzuteko aukera daukagu. Santa Claran, proposamen bezala. Bai, hori batetik. Eta bestetik esatea, ez dakit Carlos non dagoen, ez dakit Noemi, galderak egiteko denborarik badago, bai, ez, zer dinoztazue. Bai, ikusten dutan mikro bat, airien, bau galderarik, bai, erie dau, galderaren bat egiteko. Baten batek zalantzaren bat baldin badauka, Joni, Ane, Lindanerian, Egerrari edo Telmori galderaren bat egina izan ezkero aurrera. Hola, baste barik. Inor animatzen ez bada galdera egitera, neuke egingo dut. Jakin nahiko nuke, zuen umorearen mugak zeintzuk diren, baina zeintzu zehatz batean. Ezaterako, baldago zuen ustez umoregile gain baloraturik zuretzat bat ere garrasiarik ez duena, edo bestela esan da, Audientzia Nazionala izango bazinate zein umoregile esatuko zenukete espetzean. Esaterako neo hasiko naiz, eta botako dut iritzi impopular bat.
niri etzidan barra bat ere graziarik egiten, baia semanitak sentitzen. Laurentzako da. Nik garbi daukat hau, osea, bueno, hasiko naz nik... Bai. Leo Harlem? Ui, bai. Utopiko bat da, eta Los Bocabits. Sentitzen dut, baina hemen gozat gertatzen da, eta da, batez ere gizonezkoei beti errefortzu positibo ikaragarria emoten dietela haien bizitzaren haien bizitza osoan zehar, beti haukat errefortzu positiboa, eta oso gitxitan izaten dute esaten diete gauzak igual ez dituztela oso ondo egiten. Eta honen emaitza zein izaten da, Leo Harlem bat edo Los Bocabits. Ez como, eta nik, bueno, aurreko unean bakarrizketa bat honi buruz eta esan nuen, karo, eske patriarkatuak guri beti suntxitzen saiatzen da, ni humoreile bezala suntxitzen saiatzen da beti, ez? Ni maula pizten dut eta baditut 30 bat irain esanez, vamos, para arriba, esanez humorea usteko, hori da harinena, baina, bueno, larriago esaten dizkiate. Gizonei ere bai esate dizuete, sare sozialetan, noski baietz, baina, bueno, nik nire bizitza osoan zehar ez dut inolako errefortzu positiborik izan, nik izan ere ez dut izan inoiz iruzurgilaren sindromea, inorketzuelako nitaz ez espero. Ezko, ez usta hau, ez baino, hau esan da, esan nahi dodana da, horren emaitza, azkenean patriarkatua gugara lehenengo biktimak, emakumeak gara lehenengo biktimak, pero los tíos también, porque nadie os dice que paréis. Oso gitxitan esaten dizuetelako, zegin hori, hau esaten zian lagun musiko batek, esaten zian behin, eske, karo, nik ja susmoa hartzen ari diot, zergatik ez duela arrakastarik izan musikaren munduan, eta igual da, ez nazelako ona. Bai, endara itxi. Eta nik esan nion ja, eta esaten zian, eske nunca nadie me lo ha dicho. Nik esango ditut Bertin Osborne eta Arevalo. Osea, oie, vete a hacer gazpacho. Kelly, jazta. Pasau da zure momentu handela 30 urte izan zen. Ya estaría, bai. Bai, eta egia da, ze hortako, pixka bat, belaunaldi hortako desente aipatzen ari garela, edo aipatu dituzuela bior artean ja, eta horrek ere badaukala bere begitura positiboa, eta da, gauzak zorionez baita ere aldatzen ari dira. Ni oendala 23 urte hasi nintzenean eta hola, emakumeentzako humoreak edo patriarkatuaren humoreak utzitako txokoa oso urria zen. Eta gainera, hor baizala, alfombra hontatik munduko ere ezin zintezkela egin. Bai, oso konkretu egin. Zorionez hori aldatzen ari da baita ere, eta gizon zuri heterosexual eta euskalduntzar bat privilegiotik esango dizut. Egia dela, zuk esaten duzun hori, errefortzu positibo hori beti egon dala hor, nik zorionez badaukat bat esaten didana Para! Eta da, nire burua. Nire buruarekin oso zabatzen aizelako. Baina nik botako nituzke horiek, Bertineta Arevalo, ze gainera tokatu zitzegun denboraldi bat egitea Krudela komediarekin beraien ondoren, eta egia da... Barondan di usaina usten zuten, ez? Bai, eta bairudi ez dakit, beste planeta batetikan edo zetozela, edo nire etorrela behar bada beste planeta batetikan sentitzen nuela, ez? Orduan, horiek, bai, gaur egun ez nintzateke gauzatuko, esaten zein bota eta zein ez. Egia da ere, errespetu handiz begiratzen dira kide guztiei, denei, denek egiten dute lanketa bat eta esfortzu bat, gutxiago beste batzuk gehiago, baina nik esan dudan ez, prozesu hortan aritzeko eta hori ja nahikoa meritu batzutan iruditzen zen. Ba, ni egia da, askotan grazia ez dikute egiten, baina saiatzen dira. Ahora, pena, no? Aiko abertinto. Nik askoan bizi zaren nirekin. Ola, nire goian, que me estoy haciendo de gracioso, y ahora el público lo hago. Hola, ikusi izan pelikula batzuk diela komedia, baina igual egoera ez due ondo, honei itzia, ez dute ondo
hartu edo. Errespetua falta ganean, hori da, ez hainbeste grazia egiten baina da, Jonek bai esan du, mina beti ematen du, humoreak, orduan, nire bai, orduan, jakin bada, igual ez dela hain importantea, eta humore guztiak onartzen ikasi beharko litzatekela, baina oraingoz espetxekoa pentsatzeko da. Seguro bat eradikoa da. Beste galderarikoa dago? Es que eres deseroso. Ai. Bestela hementxe utziko du. Plazer handia izan da, humorearen, koloren eta mugen gainean etenik gabe artista hauei esker surfean ibili gara. Telmo Irureta, Ane Gerra, Jon Plazaola eta Ane Lindane.